Kaixo artistak. Beno, ja martxoaren 8 etortzeko dago, eta agian bideo ja martxoaren 8 pasata ikusiko duzue, eta agian batzuk zeuen buruari galdetuko diozue. Martxoaren 8, baina zer da? Bai, emakumearen nazioarteko eguna dela irakurri dut, baina zergatik, zer da hori? Emakumearen eguna eta gizonak zer, edo zer gertatzen da, zergatik more kolorea, goazen poliki. Ta lehenengo eta behin, eskerrak eman nahi dizkiet, bi pertsona edo bi profilei. Ekin Learning eta hasi profilei material hau eskuratzeagaitik, ze haiek aukera ematen dute. Eta material hau gauza batzuk azaltzeko aprobetxatuko dut. Lehenengo gauza, feminismoa. Zer da feminismoa? Zuek badakizue, hori, arra eta emea, eta emearekin lotuta, ezta, emakumezkoak daudela. Arrarekin gizonezkoak eta emearekin emakumezkoak. Eta hortik, emakumezkoen gandik, feminismoa dator. Feminismoa azkenean mugimendu bat da. Gizartean emakumeen eskubideak bultzatzea helburu duen mugimendua. Ze uste duzuzuk, emakumeek eta gizonek gaur egun eskubide berberak dituztela? Agian ematen du baietz, baina sakonki aztertzen badugu ez pentsa. Poliki, batzuk lortu ditugu, baina oraindik ez da dena lortu. Agian zure inguruan, agian ja ikusten duzu berdintasunari susmatzen dela, baina herrialde batzuetan hori ez da gertatzen, eta agian gure inguruan ere batzutan ez. Eta feminismoa zergatik sortu zen? Batez ere industria garaian. Garai hori izan zen, non fabrika pilo bat egin ziren, eta hasi ginen hor gauzak egiten. Ja, DBH-en egun zarenean gehiagotxo ikasiko duzu. Baina zu jakitea gizonak eta emakumeak ez zirela berdinak. Hau da, ez zituzten eskubide berberak. Adibidez, irabazten zuten dirua, ez zen gauza bera. Eta orduan hortik aurrera, pertsona batzuk hasi ziren protestatzen. Eta, zu jakitea, badakizue presidentea aukeratzeko eta hori bozkatzen dugula, ezta? Botoa ematen dugula. Emakumeek boto hori emateko, denbora pilo bat pasatu behar izan zen, Orduan, more kolorea. More kolorea zergatik. Behitu, alde batetik izaten da, agian, more kolorea dela, emakumezkoen kolorea, hau da, arroza kolorea, gehi gizonezkoen kolorea, urdin kolorea, dinot, kolore tradizionalak. Zer nire adibidez arroza koloreare pilo bat gustatzen zai. Nik kamiseta baten bat daukat, nire etxean ere leku batzuetan oial batzuk erabiltzen ditut, dinot, tradizionalki hartu diren koloreak. Haien nahazketarekin morea sortzen da. Baina gero beste bat dago, eta hau da nik normalean azaltzen dudana. Behitu, garai batean bazegoen enpresa bat, non emakume batzuk lanean zaudela. Orain dela ja 100 urte baino gehiago. Eta, haiek ez zeuden pozik, haien baldintzak ez ziren bat ere honak. Ez zuten hain soldata ona kobratzen, eta protestatzen ari ziren. Eta polizia joan zenara, eta zan zuen, hau ezin duzu egin. Baina ez zen hori bakarrik. Kasualitatez, hemen irudian ikusten duzuenez, zute bat egon zen. Eta zutean badakizue, imaginatzen duzue, zer gertatu zitzaien. Eta esaten da, kea morea zela. Ze ematen du, beraien kamiseta, kaiek erabilitako arropa, morea zela. Horregaitik, esan ere egiten da, momentu hartatik aurrera, mugimendu feministak more kolore hartu duela. Orduan honekin espero dut zuok argiago izatea.
Baina hori, garai hartatik orain arte, industria garaitikon arte, aukeratu zen egun hori emakumearen nazioarteko eguna bezala. Eta bueno, ea danon artean lortzen dugun, gizonek eta emakumeek eskubide berberak izatea. Eta gogoratu, emakumearen nazioarteko eguna dela esaten dugunean, ez da bakarrik emakumearen eguna, baizik eta denon eguna. Ze denok nahi dugu eskubide berberak izatea eta primeran bizi izatea. Beraz, jarraitu dezagun horrela, eskua gora eta berdintasuna gure oinarria aurrera.